gu izan bergara onena gure pertsonaia soilik erabilita. Arazorik ez daukagun. Molten low. Gol bat de asistencia. Esa tuercada de escampo. Mira qué tal. A ver. Mira qué tal. Pagola. Dijo kaldiak izan dira oso arraroa. Bueno, ez dugu galdu. Hori garrantzitsua da. Agian ez txapelketarako, baina ez dugu galdu. Jarraitu ezagun. Idatzi genuela, vale. Beraz ez dago txart. Zer gehiago... Bai. Partido guna. A ver. Behintzat aurratu gara. Eskara kamisetan jartzen duela Matsuyama eta Serrano. Hola. Hola. Vale, asistentzia bat.
jokalari bat gainera bota digute kanpora. Eta aldere irabazten gabiltza, bueno. Ezin gara kesatu. Wow. Hau eta bat. Hori hona da, 6 puntu. Vale, konforme jarraituko dugu. A ver. Asistentzia lortu bertugu gutxienez 26. A ver. Kanpora jarraitu ezagun. And it will get frightening. All it put my sign, all it put it like me. That copy my thing, yes, my thing. They know I'ma go out the floors like Poseidon. They think it's easy, come my brothers, come easy, breezy, look at dirt, know that we just I feel like busy in the mirror, know the chat up his stomach talking, we compose and slide. I'm only here for one night, trying to have a good time. Bai, nivelik altuena daukagunez, horrez gara negatuko. A ver, helburuak. Apur bat arraro dabil. Helburuak ukotze, eta planteratzaile ongo aposi gurekin. Bigarrena gailutza horrapurak blokeatu eta moduan. Eta guamba. Polita ez da izan, Apur bat sorte izan dugu guraldeko, baina nolako aukerak ere aurretzatu behar dira. Gu garela kapitaina ez dute zer hartzen. Hiru eta bat.
Jarraitu dezagun hasten garen liga bengoagatik. Final laurdenak izan direla. Bueno. Hemen. Esan dugu hemen langileak izango garela. Vale. Beren ezingo da benetako liga entrenamendua. Eskerra gauzarik onenekin gelditzen den. Vale. Falta jaurtiket enaren ez da gauzarik onenak. Hala. Zer bugeatu da. Vale, urrangoa. Dale, hau izango da. Hemen behi garela kaskarrak. Bugeatu da joko, ala. Vale. Barra bat ere dagoela. Bueno.
Bueno, okerragoa izan zitekeen. Bueno, uste dut gutxi gora bera azkenengo aukera. Ez nieta da falta tiroak ez dira gauzarik onenak. Bueno, jarraitu ezagun, hasiko gara liga. Ligako partio jokatu beharko genituzke Osorik eta Punto Belota. Bigarren minutua. Bigarrena jartzen duen
Bai. Hau beti berandu. Ono bieta utz. Jarraitu ezan, urrengo partidea jugatu dugu osorik ikusteko apur bat. Eroso nabarmena bada garaipena eta orduan agian. Azkenengoa... Vale. Partido eguna. Arrano moduan soilik. Vale. Paseta bere la gola. Bueno. Gertatu daitezke. Bai, dira. Zatu gara gehiago asistentziak ematen golak sartzean baina goia sartu aldit. Baldin baditugu sartuko ditugu. Nolako asistentzia. Utz eta bi. BP Utz Malmok bi. Pues nada Malmo dela talderik onena. Uste dut hobe izango dugula jogatu momentu garrantzitsuak soilik. Aurkariak uste dut zaitasun handik ez digutelako emango. Meteter 73rekin agian aukera askorik ez dugu izango.
paseak eman zertarako. Ja, saiatu algara. Eta bost. Saiatu, Zendako aldaketa 36. minutuan. Ligan ez du golik sartu. Bueno, saiatu gara. Hemen da bizik aukera partidu guztia. Bigarren aukera ez eman niri, Zuego honor, golak entzeko. Txirezei. Utzi da zazpi.
Nungo da desantai handiegia partidu guztiak osori jogatzen baldin baditugu. Bueno, tu gara. Bueno. Kurczę, zaraz i... Utzitzen zazpio dira nire irabazten, Ba, azkenan lortu dugu, azkeneko minutua. Diseinarentzat. Utzi da sortzi. Jatu dugu momentua hobeto. Estel izango dena errezegia. Vale. A ver. Vale.
Vale. Noski. Hala. Horrela asko zero beto. Ez egongo zero eta zazpot horrelakoa. Haken. Resistentzi bat, pase bat egin, zazpiko media. Resistentzia eta asistentzia berdinketaren gole emateko. Hiru eta bat. Hiru eta bat. Bueno, eta bat ez dago txarto. Irazi du ez da zer eta zazpit horrela. Hemen jokatu alitzateko. Hemen jarraitu ezagun. Kopa izango da, bai, kopa da. Ez dakite zondo nola funtzionan zondo honek, baina tira. Eta hola. Berdinketaren gola. Asistentzia ikaragarria.
Vale, joan zaitez pigutara. Hala, bigarrena. Goaz bizkanaka Europan golak hartzen. Hala, gero bigarrena partiduan. Ez dago txarter ditlari izateko. Bestean nora doa. Kaixo. Erdirak eta una bat eta hiru. Bueno. Non jarraitzen dugu historia egiten. Kopa berriro. Bai. Beti arranarekin aurrera. Oso arrara da kopa hau. Gaina ez da talde berdina, bueno, gero baitezin dira azten eta aurrera jarraitzen. Vale. Eta bat bat dugu. Gero ez esan hemen ez ditugu la partida galtzen. Bueno. Egin nola funtzionatzen duen hau. Bueno, bururik ez dugu bete. Eraz entrenatu beharko dugu urrengorako. Semifinalak. Kanpoan gaude.
Entrenamendua. Jokatuko dugu partidua eta listo. Ez dut denborarik handuko. Gaineran. Kanpoan. Etxea. Vale, los juegos campo gaude. De segundo error y... Berezia... Norgehiago eta berdintzen dugu. Vale. Ni esker muten. A ver. Orain sorteo daukagun. Badirudi ezetz. Gol da sartu bordu bai da bai. Venga. Gabiltza Sofin. Baina. Zindu zineztu. Alperengatik ez da izango. Pasenak asistentzia eta orain bana, orain hasiko ditzateke partida berriz ere. Baina beno, txartorez ez dago Malmorekin asistentziak banatzen hartzea eta behintzat bi denboraldi hemen egote espero dut. Zenolako gol pare gabe hor botea deseinatik eragin handia egin dio. Bueno, jarraitu dezagun. Nek ez dauka ez da argazkirik. Random, dituko dugu random. Edo norbait. Epa.
bat. Zortea gaur ez daukagu lagun. Remata sonando berdinean, ia. Bueno. Erru ez da guztia gure izango, ezta? Zeratea bigarrena. Baloren bai, ezkerrak, nahin jarri gara horretik. Bieta bat. Kanpoan galdu genuen txeta. Bigarrena, horren jarri gara horretik, horiona. Zutoinak beldurra asko sartu dugu gorputzean, izan ditugu bi partidu honetan. Hemen izan da igarran eta hor bai aurrelari moduan Barrura. Lotea jartitzea subatzen dut izan behar dela iruzutoien artean. Esan lako asistentzia. Eta hirugarren. Lasaitasunaren gola esan ditut. Bueno. Ere da erreto pertsonalari askampo zehatu argela golak sartzen. Area barrutik ere aukera sortzen ondua zaigu. Baina, bueno, horretarako zehatu barko gara. Hase nolako gotzarra. Laugarrena. Taguamba. Hore zetan dini, Taguamba. Taguamba Barrura. Txistetzen, baina egin beharrekoa. Hori indar ikusi ezin batek eragingo zion atezainari, bestelez da ulertzen horretu dena. Vale. Berez esango lik gaituztela sartzen. Johansson. Bueno. Alderez gaitazen lasaitu bada espada. Omentzat asistentzia bat eman dugu. Bale. Helburuak bete eta... Ez da gola izan, baina tira.
asistentzia bode da bat partido honetan, bost eta bi orokorrean. Zagoan bueno, asistentzia garen eman barritu. Pumba. Txakuan Bueno, esan genezake finalen gaudela, 6-1. Zer bergara. Sartakoak emat. Bueno. Jakin dute begiratu aldiren partidan asistentzak eta gauza guzti horiek. Bueno, ezkerra ekin oso ongi ezuko ematen. Zen olako gola. Zazpigarrena. Arraina beltzaren egaldiak. Bueno, jatzen genuen gol ariaz kanpo. Esan goba da Olibeta Mendi modukoa. Damba. Ditu ezina. Eutzi. Eta zortzigarra. Vaya, finalean gaude.
Sekulako gola izango zen hori. Finalean gaude, ezta? Bai. A ver. Hemen. Hau taldek egiten dela. Bueno, 6 punturekin. Hori ez da begiratu nahi dudana. Vale, hemen. Hau zer da ligan? Vale, hau da kopa. Hemen 8 golekin aurrean gaude eta asistentziak 5. Kopa internazionalean 3 gol. Eta hemen asistentziak 7 eta golak 5. Bueno, ez dago txarto. A ver. Bai. Inbertzioa. Joango da aurrezten eta listo. Entrenamendua. Vale. Arranorekin. Bipase gutxenez gol bat edo asistentzia. Bueno, eratik ez. Kaka. Hasi nolako gola, noizuitasun. Izen dugu hor momentu perfektua gainetik saltzeko gola. A ber, batzutan reskatu behar da nolako galdiak ere egitera. Hemen gauzak diren moduan. Moren Kontreraso.
Hala. Bigarren zutoina bakar. Gol bat, asistentzia bat, ez dago txarto. Bueno, lau eta utz. Asistentzia bat eta gol bat. Jarraitu ezagun. Jarraitu ezagun. Ligarekin entrenamendua beti. Aurrera. Vale. Listo. A ver. Ez dakit ongo atekaten ala ez, baina zehatu baitez. 8 puntu jarraitu ezagun. Bai. A ver... Chihuahua. Hala. Hartu gola, Vale. Asistentzia paregabe. Chihuahua.
Bueno, berdinketa. Batzuten hasten da, batzutan ez. Bueno, berdinketa ez atxarra.